atzalde ondan hoi, ongi etorri, plaza gaineko kontuta. Eta, bueno, ba, mene zazen askore morun, asko eta asko arpegi ezagun, oso ezagunak zazen. Danok. Eta, ba, men zazen morun, ba, geube, urte askotan plaza gainin biharren eongaz. Ba, urte askotan, ba, asko. Asko. Baina gu problema bat egiro beti. Beti problema bat ezin topa biharre gokixe dutzako. Ezin topa ase... Bai. Ta probarou, eh? Danetatik aprobarou. Osea, esketana. Ba, ixe puesto guzti. Plaza gaineko ixe puesto guzti. Pasarou, baina eski... Ezin topa. Si, ezin topa geutzako egokixena. Bueno, eta gaur kontako txago ere esperientzisi plaza gaineko. Bai, eh? Bai, zelan jundan, ba, hasi ginen, ordun hasi ginen, eti, ba, zelan jundan. Da, bueno, ba, gazti ginenin, ba, geupe erabaki gendun, ba, plaza gainen turnun bi gendunela. Ba, zeo zen, bez, laguntzi, ba, zein, ba, zu, ba, zeo zen biko, eh, zeito. Tanundik hasi. Tanundik hasi. Da, bueno, ba, zieran, pentsa gendun, ba, montaje-desmontaje. Montaje eta desmontaje. Ba, horrederto, jasa libre, lehenengoko, guninengoko, eta, montako gana, listo. Biarra, eh? Amatxuera, ba, jungo atzea eta desmontako. Vale. Ba, bueno, basauzkun, ian sortzixin, agostun sortzixin, plaza gainin, iruretan, ametxe, bixo. Amen eguazen, ekipuaz, nahan beste jente, amen eguan. Da zabalan, kamionetan sartute, han, erungatxuen drongenea. Drongenea. Ah, junginan drongenea. Jun, karga. Bete, furgoniez. Kamioneti. Buelta atzea, plaza gainea. Utzitxu dana. Buelta atzea. Drongenea. Torri, bolantxen, basortzi ba buelta eroen gendun. Nila gaxen zineban. Ez zineban, karo. Eta, ba hoxe, dana muntu enge guanetikan, gauza guzti beran lekure erun bizan. Dago izaskun burdinak handik ara eruteko. Artu burdina, ta, beste puta. Artu burdina, ta, laizta. Da alako baten, amen da luken. Zu horrek burdinak ara beste erun berdiz, eh? Bale. Hala, artu burdina guzti ostea be? Atzea. Hala, beste punta ostea be. Ta. Da listo geguazelako, ja burdin guzti gerun gendu zenien. Amen da gero, Paulin. Zue bisok neguaz. Toldu altza berdau gora. Agora. Bai, da, ala, agarra toldu bakotxak alde batetik eta abate, guazen. Sokabanatik. Ni tire, nire ikusten nahi din, sokiko gora eta bera, eta ahi din erute bat. Leo kadimu, nire. Bueno. Hori, listo gualakun, ja toldu altzata, amen da Jesus artetxe. Dino, a ber, zue bisok. Etorri neguaz, antxego xan, elotu mirdau, Tolu lotu mirdau antxego xan da. Bale. Agu ginen. Arabe. Bentanatik. Gorputzerdi, bentanatik atalta. Nik hainkak haidin. Ten da saka eta ten hilenek izin zeminetzen. Da gainetik beroi, Jesus, belarrezkina zaten, horrei tenen bitzazu garzia, ten ez da hilenetzen, baina eten da matxune bana bai. Ba, bazter bat ez jarretxe. Desastri. Zaten, bueno, amatxura dago xe. Neargura bat. Amela, Kristina. Aitor da nerea. Bixarre garbitxasunak etxeko gehatuko eta etorriko zinakiala. Bixar goxin. Bai, bixar goxin. Goxeko behatzesetan. Ez etzik ezin ezan. Da, han etorri ginen. Aixoan lapiku neberi kubiertu platera. Bueno, ni pentsaten do. Honetxek baldo zape, hainetako zepiluaz arrasken genduzenela. Osea, paliza bat, bai. Eta gero hamen, alago boltzakar handibi, trapu, etxeko dela. Honek erusu ez etxeat ekarri garbitxute, bixarko. Bai. Bueno, balizto. Atxa bat jozik gure jasak. Daian amaikan, sartu ginen oian, daian hogeixin ez natu ginen. Osea, desmontajea be, ez ginen aia. Ez ginen aia. Ez ginen aia. Ez hagan duen gexa ez. Ez. Montajea gexa ez. Hori ez da gure. Arratsaldeon ja entzundegu personajen ahotza.
naiz guztiok, ta ez dugu zertaz lotxa, burnizko kontuta egitura, beti izaten da hotza, herri ontako personak dira, plaza gainiko bihotza, plaza gainiko bihotza. Montajearen zimendua da herri baten kontzientzia, gero sokata tornilu hoiek guztien militantzia. Toldoa berriz gure nortasun haundi horren garrantzia, ai plaza gaini ederra zera guzti hortaz erantzia, baina oraindik ederragoa elkartasunez jantzia, elkartasunez jantzia. Bueno, urre urtin pentsaren duen montajea ez. Eta betzen, da zer egin keba, zer biutea jugaz? Pasa gaina, hantxe zer, xasaltzan, gentiaz, da, areaz, da, areaz, da. Da, han presenta ginen, toka asko reunin, bueno, da zein jefe, bina gerra. Bueno, ia, hazin biata, masak, zela maratuko uz, ia, zue bisok, bale, zuek laurok, ezkerreko masak. Zuek, ia, ander da, bale, ederto, zuek erdikuk. Eta pilite maiarrosata, txai eta zuek eskumaguk, bale? Ederto, listo, ez da? Eta gu ze maitokaten asko hori ba. Zuek, barrixazaz ez da? Bai, bai, aurten estreñago gatoz. Bale, ba zuek, haxe, atzeko maxe antxe ikustezune, antrabezetarana. Apuntako? Bai, haxe, antxerana. Bale, bale. Zuek haxe, bale? Eta kubala bilikora mene karretiliaz, karruaz, kubala bilikora gauza batzen, zikinak eta batzen eta. Eta ikusten mozue, karru, bete-betein irala, ba, lagundu, eskoba botaku bala ibe, Bale? Hala ba, venga, martxan hazi, Nahan beste jenteak hau zainde, venga. Jo, kubala, ahi daue karneta A, B, C, D, dana daue, habilidadi karruaz, hor maitartik da, kumin karruk eta zira ruedazak eta, oie, edo, entera bezin jartzen, pasaten zanipe, habilidadi? Bueno, bueno, bala, ziginan, anpuntako maxe. Ya, si esa gente jarte, da claro, andi puntatik con arte, va. Arin enganez, A ver, txotxo, arin enganez, I, hemen gauzak, marbetxako txopin, topin eta jauzi behiket, ahi, geldik, Bueno, geldik ez. Arin, porque gente asko akaute. Hala, venga, segi. Andi puntatik con arte, torrite, junte, torrite. Kilometruk, Kilometruk. Bueno, total, pero lagun batek ezaztan, zuken un patrikan askora garren prakak. Batan, Rubixin tikik, bestin bizardun antikik. Haren, estrangerunak beste patrikaran. Total, gaztak itxuzen denak. Marmintxako eskatzen zanai atune. Atune eskatzen zanai sardina. Sardina eskatzen zanai flana. Desastri. Taneuan. Mira, gerra zan. Ia, txotxo, ba, egun guzti bestak haute behatu, errete irarteko koliak haute, espabila, ba, espabila. Ia. Hor urtin be, derrepente hile. Arratzaldeko lauretak egoazen ja, errebentata, nire eta biso, errebentata. Baina hondikan postri faltaza. Aitor? Bai. Entzun. Bai. Txitsipotxinekuk, antxeatzeko baxa nahi dabela jarri. Antxeko baxa. Bai, azit. Bai, plaza baina usti libri gara baina. Bai, atxotxo, bai, haze guztaten akueta, haze. Bai, haze preparaten. Antx. Venga. Antxe punta, berroi lau.
batak ni marmitxago bat. Juni, ekarri marmitxago. Ni flan bat. Juni, flan bat. Olatxenik, ja izan zan, remat. Ba, nikia, benetan, enekixen zeruten eban be. Osea, kristo negurre hartu gendu. Ba. Baize jente pasa zan plaza gainetik, ordun egunin. Ez gendu buru ikaltza, jai guztitxan dira. Bueno, osea, ez que lotaz hartu ginen ordun txibetea. Kexa ez, eh? Kexa ez. Zerbiuta kexa ez. Ez, ez, zaren duen, ez, urrango urtin ja, zerbiutea gu. Beste zoz. Bai, zerbiutea datorrela bertu dezero, beste baten bat. Aitona monak ikusi ditut, zenbat karrera ta dute. Pasilloetan kilometroak, ai zenbat jende ilustre, aurten Tokion ezin izan da, Kirol izateko truke, baina Parisen olimpiadetan onartuko omen dute, onartuko omen dute. Larogei urte zerbitzari ibili den pospolina, berdin gazte bat zein erabe bat, ala heldu bat jakina. Bat ala beste zerbitzatzeko zerbitzatzearen grina, kilometroak aurretatzera, kilometroen urdina, seguru asko kartzeletara, egongo diren berdina, egongo diren berdina. Ez da bakarrik bandejarekin ara ona ibiltzea, ez da bakarrik marmitakoa bere lekuan jartzea, ez da bakarrik entxalada bat mailera ateratzea, baizikan eta borondatean aurrea eta atzea, horixe degu bene-benetan herri bat zerbitzatzea, herri bat zerbitzatzea. Bueno, urrengoko urtin beba, claro, ba, zerbiutea ez, zen donez, ba, beste zoz, eta... Eta, ba, bueno, zoz, piskat, tranquilagoa nahi gendun, ba, movimentu handi zibili gendun aurreko urtin, de zoz, tranquilagoa. Da, bueno, proposatuzkun, bai atxokure jungo ginean, marmitxako etxea, et, bueno, etxea, laguntzen etxea, eta kipulia iazalak endute kipuli batxea. Da, ba, bai ez, ederto, piskateko saldin jumbi ginean, baina, bueno, ba, mozuan problemaik. Nagoxeko bostetan, Aitor da biso, ba, txokure. Aitorre, osaua Juanito, haze, kipula iazalak endu, mamarro betartin, antxe, eta ni ba artetxea ze Jesusea ze marmitxakuko kipulie potxatea. Da neuan ni, ba, Jesusek ezazta, norrei, bueltak emonta, antxe, ba, ni ba,
bueltak emoten kipuliai. Da, denpori aurretan egin pixko gorritzen ikusi nuan kipuliten. Jesus, listora ala. Jesus, hau listora ala. Jesus, hau listora. Bueno, bakizue, Jesus ege... Eta bela ondo entzuten. Orduan ba. Jesus, hau listora. Jesus, hau listora. Ez ia listoran, kipuli. Ez. Ez. Hori gexat, gexat dura birde. Horretxik emotetza kolori marmitxako. Ah, bale. Zun dale. Bale, dale. Bane dale. Da, dale. Da, hane guztene man ja. Aia, marroi june morun. Neuan ja, kipuli. Marroi june, neutzako, eh? Marroi june morun de. Ba, atzea. Jesus, hau listora. Jesus! Jesus! Hau listora! Ja, be, bako bientzen, gorrana zela pentsatezu edo... Baizea, baizea. A ber, zer. Ia, ia listora, marro irata. Ez, segi, segi, kexa ondera. Vale, vale, ala. Ondo zuz, ondo zuz. Ondonu, ondonu, bueno, hori askora, ondonu, zati. Segi ordunik, ala. Da, ia, miskat baltzitzen, ikusi neban da, ja, taipe, nintzako hauen jera, eh? Baina, bueno, bazpara. Jesus! Jesús, hau listora! Jesús! Jesús! Ostia, be! Dios! Zer! Ia, ia listora! Ezet, segizuk, segi! Hori, faltako reide! Abai! Faltako reide, faltako! Segizuk, segi! Bani, segi! Dalako baten? Emakumi, erregatzu! Zer! Benetan! Hori, hori, horrek ez da balixo? Hori zego, bezen botzat, hori xo biskatero botako txatia, ez? Horrek ez da barregloia. Da zen berdo, pa? Bota eta barrexia zi. Bota eta barrexia zi? Ea, horrek ez da barregloik. Bueno, ba, bota eta barrexia zi, baina laugarren bidar bota eta barrexia zi egin emanin, Jesusek ezaztan, txotxo, aide gora, osaba joan ituana, kipulai azalak entzea. Dan eguan, Aitor. Zuen marmitakuak ze sekreto du, ai, tipula potxatzea eta malkotan blai. Ninere ilusioz gozeta jakin nahi, etortzen naiz urtero arrastrota usai. Lasunak ere bertan egoten dira zai. Lasunak ere bertan egoten dira zai. Eta ez naiz lasaitzen, gutxi gora bera, tripara sartu arte, laugarren platera. Baina ez dakit gero, nola egin bera, noiz baiten ausartu naiz, neuk ere egitera. Baina sekula ez zait berdina atera. Baina sekula ez zait berdina atera. Ez Michelin izarrik bide hortan laga, zergatik joan gero jate txoietara. Ez Bermio Lekitxo nungo erritara, ez da horko etxetan obe bertan laga. Plazan egiten dena gozoagoa da. Plazan egiten dena
goxoa goa da. Bueno, ba, aurrengo urtin, ba, claro, evidentemente, txokurez gatxuen bizaldo marmetxakutetxea. Eta, bueno, zaskut, bai atakian egon goginan, ba, pare bala un faltakoen elaturno bateako takian da, ba, bai, ez? Bai, takian, ba, ba. Da, bueno, egiz esan da, ba, galdetu eskun baia, ba, ordenadoraz, ondo, ba, ondo, da inglesa eta frantzesa, zelan, da... Bueno, frantzesa, ba, inglesa ondo. Inglesa, ba... Ba, ba, sobre, sobre. Sobra eta, kastolako inglesa da gaina, sobra. Sobre, sobre, ba. Da, bueno, ba, listo, ba, gu ginen, takia. Ba, jarri ginen da, hene, ahi, edartu, bat, ordenadora, ahi, da nauke, behatu, batu, batu, ame marmitxak, hau, atu, ne, hau, hau, ez da montaji morun, eh? Ez, ez, jarri txe, zata hartu. Montaji morun, de Elena morun, beze, eh? Elena, eareke, Edur Zabalak eta Angel Taburgoak eta, ostrare, pai kontuk etxe benan, eskuzdanak, habilidadi? Nahazte, habilidadi, angeliteak kalkuladori paino harin etxe ban kontuk. Ostra, eta gu hamen, ordenadoraz, klik, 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 listo. Ondo, hau, toparo balako xi, toparo gure leku. Gure leku. Ondo. Bueno, hango guazen gu, ederte derte marrutxako bi, laguatun, amen da? Obra. Ingles kuadrilla bat. Bueno, ez da nik inglesa zin, eh? Porque nik enitzen duertu iso bez. Lehenengo goberbit azkana, osea, que inglesak, inglesak, bo, dino, eh? Oh, hello, hatxe refresi ebrea su vratxe marrutxako. Danik neure ingles perfektuaz. Sorri. Hatxe refresi ebrea su marrutxako. Marmitxako? Yes, yes. Marmitxako? Marmitxako. Ai, hori nahi dabe jakin. Ia, marmitxako zer dan. Ia, zela esplika honei marmitxako zer dan, ma. Ai, patatak, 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 patatak zela. Potato, potato. Potato, potato. Potato, potato, ok, ok, ok. Potato, potato. Eta atune, atune, atune zela nesan honei, atune. Tuna, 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 fish. Tuna, tuna, fish. Fish, fish, tuna, fish, potato, fish, potato. Fish and chips! Oxe, fish and chips! Nik enekixen zer zan fish and chips. Leupes. Alatxe nire txugotze. Fish and chips. Fish and chips. Fai, fish and chips. Zemat, zemat zan da. Four, four. Four, four. Four. Four, fish and chips. Agun zana, lau barretxagoaz. Bueno, ama os minutu bezin pasa, amenda mirenak erra mekauenka. Ia zein egizatzen, inglesai, amen patata prijiuak emote gendunela. Bukes. Total, pero oporretak ontsan Inglaterra. Antxe enteran itxan, zer za, fizatxiz, soixoneko fizatxiz. Ez da gizuela, arraine pla-pla egin, eh? Patata prijiuak egin. Dare, patata prijiu ezke. Claro, claro, fizatxiz, claro. Pero baina ez pentsa horra amatxu zinik, gure burua uste guztik. Horra hazi izi. Hazi izi. Porque ordenadora hazi izan gauza raru etxe. Bai, gauza, ostepa, gura eta berata. Da, gurizaskun, ikastarun, ordenadora gauza raru etxe nazte zanin, biztute amatan bigendu. Ez, amatata biztu. Amatata biztu. Ta listo, zuk amatata biztu, te listo. Ta karo, amatata biztu, amatata biztu, amatata biztu, asiakoli. Amen da, mirena gerra. Baina! Txotxo zue bixo zen baine erretik inerteko kolira eta plazan jutzita eta zer da bizue ez que ez du haute amatata biztu amatata biztu pofe iban ordenadorak total hartu gendun tikin roiu nereak tikik bete eskuz eta ni batuketak eskuz bai bazkaxe afaxa zen palma gendun deurrengoko armosuaz da urrengo bazkaxez ez asku gisa ez ez takian ez ez nene upestu nahi arduran dixeratu ez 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 kita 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 takiaren jarri behar da zinemaldiko neurrira internazional bezeroekin ez dala erresa argi da zuek aurreko inglesei nola beiak trenari begira euskaldu
entzun asko zuei entzuten olaxe sentitzen dira. Badakizute hain desberdina nola den gure euskera. Ondarrutarrak hitz egiten du bokal guztiak batera. Takila heldu eta pagatu dena gutxi gora bera. Baina gozea dagoenean denak entenditzen gera. Bueno, eta hurrego urtien pentsatzen duen, zehose simpli mesedez. Bai, super simpli. Zehose simpli. Ez dana pentsabi, errez maneja gainkena. Gentiaz eta ez dakanda, zehose simpli. Bai, bai, bai. Eta ez askun botillero, ia jongo ezen. Kosta asko miskat, baina bueno, arregla ginean. Zoixe, eta bueno, arrantzaleuni, gu ginean zebizion egin duen diturnu batean, bazaren duen, arrantzaleuni bi botillero berdite, babixo batean. Eta bueno, hazi ginean, eta gendu zen tina korti barrutik, tina kepini, zotza bota, ure bota, sartu nahan beste gotira gezton beru, eguan beru. Arrantzaleune, eguan, baina. Arrantzaleune, gezton beru, ordu, baxa, zagar dau sartzi, bueno. Ondo, hazi, super rondo, torte zi, zerbitzaxak, ahi, ardo botila behin, taka, taka, ardo botila behin. Ez zagar dau, ditor zagar dau. Zagar dau, zagar dau, ondo. Primeran, ba, hausera gaure biarra. Listo, zuparo. Listo, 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 listo. Baina alako baten botilak aiaten azizin ba. Bueltan. Ba, masetatik eta ba, ne botilak eta bat erdi beteta, da besti erdi utzik, da besti bizka goraua beraua, da bizka penimot eskune, zeinok ez eskune zan, zen bigendunarekin botilakin. Da bizka penimot eskunetik botati, arrexameraz da botan. Alperri galdu. Ea, ba, bueno, beru guanetik badegarrexe, baite, ba, bueno. Papatan ardau bizkat. Belo zagardau bizkat. Txampana, ego eguan. Txampana, abe, zuzitu mutako txampana fregenat, direla, ez? Ea, ezea, mozak. Aiba. Ezea. Oizu da. Aiba, da, holantxe, zerbezi. Total, arrantzaldeko iruretan zuek imagina, amen, arrantzaldegunin, hau beteta. Hau, hori dana beteta, erretegi arte. Dara, beteta. Kastetxe arte. Eta honek eta nik izton melogo duiaz. Bai, bai, barre, barre. Justo me logo toiaz. Ni jaena gordaten handik aurreko geixa. Nik, baka tola miskak gurmatzen dakat gauzak, danaz benak gordaten, hola miskak zeo ze. Urrego goxez datu nintzen, Kristo, burgo minaz. Espangainik balbaltzen dira. Ostra, benak gordaten jauzi zinanik, jauzi zinan. Nintzen jauzi. Basta ipe, espana balbaltzen dira, guzizu izazute, jauzi. Keba, espangainik, biboti pintxata. Tak, emoziona ginean, hartu dezun bagotxa mikrobana. Hone pintzazten rotulador baltzaz biboti. Ah, totuaz, totuaz. Tarro gaine altza, eta Freddie Mercuryak etxen We Are The Champions kantaten atope. Topin, topin. Eta gero zuniri pintzaztasun, rotulador gorrixaz mofletik, pirritxe morun, eta kantan eban, kontizu ez da inein akordaten, bai kanta esek neban, pirritxe eta porrotxen repertoxo guzti, eta kriston ambientazio ipin egin duenela, amentxe plazagaini gente guzti, aaa, kuleruk eta eskure, aaa, osea, kriston ambientazio. Baina lotzi. Lotzi? Ni gazte veterinaren urten kalea. Batetik, ez gazte lagu borraten, zoixoneko bioti, eta besti ba lotzatute. Bueno, eta nik ezkerrak, azte guztin biharra eukin eban, daulan jaba mofleti pintxa biharrekin eban euki. Porque... Eta gexa botellero, ez gaxun. Ez askun ba zue bisok, botellero. Botellero, ez. Zagardon bat izan daiteke bazkari baten ardatza. Ardo freskoa gorri zein beltza, hori ere esperantza. Aipatu dira
dira sardinerreak, baita egaluze latza, baina ez degu nahiko aipatu plaza gainiko legatza. Festa bateko espiritua ez da jatea bakarrik, ardorik gabe marmitakuak ez du hainbeste indarrik. Naiz da ondarruk ez falta itxas gaineko bitx taparrik. Mareatzeko ez dago beti itxasora joan beharri. Bueno, ta urrengo kurtin, ba claro, zeoze diskretuan egin du. Ia, gane aurrek urtin egiz horredikulu inegero plaza gainein, ba... Baia, ba, baina launtzen jarratxun egin du nein. Eta, bueno, orduan proposatu zkun, baia, ensaladak eta postrita jungo ginen. Eta, gupa baietz, bai edertu, gaine horre, amentsu barrun, eder, kristo lekure gainea, freskito, freskito, tenda, tiak azu, nahi bazu atzeko partea urte zeinke, nahi bazu hori, ondo, ondo. Da, neuan, agurtzan ebermio, ba, geuri esplikateko, zerre migen duen. Zila aztanak, torri zazeon haxe. Bai, bai, agurtzane, bai, egunon. Bai, bat aurre zer ezara, mamatz. Bai, bai. Aitorzik, letxugak egunon baitorre. Bai, aitorrek ensaladak eta ni postrek. Zu postre, bai. Aurre zer ezara, bat amen jesuz flanak. Bai. Amen membriuk. Bai. Amen gaztek. Bai. Eta hor melokotoik. Hori dana melokotoik? Horren beste melokotoik jaten dala. Estainik. Ezaten dabe baten batek daukela melokotonero batea zero negozizo bat. Ah, igual platera que erosten dabenak. Xaleke, xaleke, bai, ez da. Vale. Bueno, eta importante. Bai. Flana eskatzetzuen eraztana. Bai. Enbizunera, azkanekako momentu motanati. Vale. Zebestela, norokitzen da plaz, vale. Eta hori zilek eserbio. Vale. Flana, eh? Flana nati azkaneko momentu. Azkaneko momentu. Vale. Konforme? Vale, ederto. Bueno, ametxe zire bilikona, eh? Vale. Dulai para. Vale. Hala. Vale, bai, bai, ederto agurtzane. Vale. Ba, bueno, angeatu nitxeani, neure flanak, neure gaztaite membriute, melokotuik. Da, zinitxan, martxon da ondo, zu hasieran ba, hombre, lau gauzarite, ba, bueno, ondo, da gaina ba, berak ez azta morun, flana, azkanengoko momentun, trarraka, natite, ala, ata. Baina, ba, zizan, jenti zartzen, komedoria eta gero eta jente geso eta, biskate, zinitxan, biskan nervioso agarten, ba, iru lau, zerbitzaik gauza batea eskatute, bueno, batek eskatuztan, bos gaztaite, bi flan, naztan itxan. Atan eban, bo flan, da bigaztai. Hene, don zen berdoni, pa iru flaneaz, ba, aurtzanek atrapa baik. Ba, esan eban, honek egonek ezin jota, eta gero. Ordu ma, iru flanak. Ze lan du alaztanak? Ondo, oso ondo. Aurtzane, primeran, primeran. Ederto, ederto, posten. Ikus, ezatzut, errez-errezara, hau. Bai, bai. Honek uliok. Bai, bai, ede. Bueno, da... Ba, nik izteizi pasaztan. Nerviosa ipintxen erazin itxan, ero, jenti, eta ero atzo aurreko eguneko agiru, ze koño pasaztan, nazte bat atan eban, bat baina bezke, nazti bakarri flanak inataten eban, eskatzezten gaztete flana ataten eban, ez bai zer da, hau, bueno, total, amatxune banela, berroi flan jaten, natiaz, berroi, eta iturrek beste berroi nebri launtzearen, klaro, ia, ez da, agurtzanek atrapaten badatxun, bueno, desastre, damen da agurtzan, Emakumi, arpei eskazaka zulaztana. Ze, hartu barri eza egongo zeu. Fantastakarak. Pare ba, buskar bota eta listo. Ah, bale, bale, bale. Bueno, bueno. Bale. Agurtzaneko xezan, bueltimo ban, jota, ez zine ban gexa guanta, mai gainen eguazen ensalada guztien gaini, jota pentsaen doz, amak emozta lehenko gotitixe bota inoan elantxe. Zer zana, aitor neuri behide larritxu larritxuen jagarra ban ogisan zakute. Buaaaaa!
beste berra inflan aitorrepe hogexan zagure. Baina matxi, zer, kaltetzu hermosukero, zer. Ala, aire, aire, neu konponduko tonek eta. Vale. Jesus paraderu, ne. Keix, apostrita ez gina jo. Bueno, postrita ez ginean jun, eta azteretin kalea ezin esan gendun urten, ze azte guzti beruzkotan pasa gendun, antxa matxu zin gure jasak. Utzi da zue omen aldi bat, bertso baten egitea, lata batean gordeta zauden fruituen presidentea, años 80etan zinen, hain gauza importantea, almibarretan mantentzen zeran fruitu eder brillantea, Euskal Herriko bazkarietan azken supervivientea, Euskal Herriko bazkarietan azken supervivientea. Melokotoia, melokotoia, zauzkat aipatu beharra, hemen jaioa, hemen hazia, fruitu bat ondarrutarra. Hemen dikampo ez da pasatzen horrelako postre zarra. Zuzera plaza gainiontako menu guztiko izarra. Urte osoan probatzen dudan egun bakanta bakarra. Urte osoan probatzen dudan egun bakanta bakarra. Ay, ay, ay. Bueno. Urrengoko urtin, ba, claro, ba, postretatan saladeta, ba, ez egin hau. Orduan, ba, ez askun baia sukaldea jungo ginean. Da, sukaldin, ba, bakizue, atunaie azalak endu, da, atuna preparae razinoi, kipuliaz da hori, ba, atateko, eta, ba, marmitxaku eta. Da, baietz, guko, baietz, zelan ez dugu, ba. Eta, ba, bueno, baneuan, gure Miren Cruzaiu, geuri launtzeko prest. Hau errezat, amatxe. Bai. Neukitzen dutena inbizu. Bale. Konforme. Lehen bai. Gamiru, hanei azalak gendu eta azurrak eta gendu. Edertu. Eh? Ni azalak gendu. Boto aprobetxata baina, eh? Bai. Holan, a ber, Miren. Hau. Hor mamin asko du. Abai. Hori ondo. Holan, obeto? Bueno, bai. Tire, bale, venga. Bale. Bueno. Bueno, zu razinio ekipini. Vale. La horinde begorot. Vale, ba, razinio ekipini. Latera hartu. Honegaztik. Tato bat. Tato bi. Miren Holan, ondo? Horgitxe idakazu, eska eza. Hau, hau xe, hau beto? Horgitxe ida. Hau, hau, vale, hau, hau kendute hau pini. Hau beto? Horgitxe, eh? Bazu, ez eguan azertateik. Gitxe izpazan, gexe izan. Da gexe izpazan, gitxe izan. Baina ze, ze, ze. Inoki pitxen dago atu narra zinioi ondoero. Ze landu hau azuntu. Bueno, dani, ba, bueno, ze, ze. Baina, azkan ineban iru laurra zinuite, ez zeo, ze. Baina, Aitorrek marmitxagoa eta tenataban gobernu. Bueno, bueno, desastre. Hori xan zan, desastre. Konta, konta, Aitor, konta. Lapiko gari, han ez eguan problema handirik. Razinoi bat, burduntzaldei gara bat. Razinoi bi, burduntzaldei gara bi. Iru razinoi, iru burduntzaldei gara. Listo. Listo. On, hasi baino lehen, gure amak esate ban.
amarmintza egun azpixan, atune azpixan gelitzen da. Bai. Ordu ba, lehenko nazta da nahi hartu. Baina, nazta. Baina, nazta. Nazta ondo, ba, patatak eta dara naztateko. Nazta demanik, nazi nintzen martxan. Nazi nire bat, bi, giru. Perfecto. Ba, esperando. Ikusten lan ere, abiskate, mireneaz, abiskate, ala, ba, baina, bueno, ni ondo arregla entzat. Superando. Juntzan ere gola, piku. Baina, juntzan. Habenda, bigarren, topinkari. Da izan Jesus urreatu, eta dinozta, Jo, honeaz lapiko askontuz. Behi hartut erauke. Vale. Eta ez arrazka lapiko. Ez. Nik behi hartut erauke ondo-ondo enan ulertzen zerzak. Eta gero, ala lapiko ez arrazka hori ulertzen dut. Ba, entzaren, Jesus biskate gaixo, adar jotza lire. Ba, zehatzik izangotera. Barriz izangora lapiko ero, ez daipa. Ba, bueno. Ba, ez dut arraskako lapiku. Ez arraska bazparan. Total, hazi baino lehen, geuretxeko itxuri. Artu nean burut aldixe. Artu nean barrur arte. Alako bat, enan hazi zin. Toan ego pinportak horutz. Bal, baltzak. Ordu txulertu nean zer zan behi hartzi. Ha, ez egon zer biuteik. Ese coño en verdad bueno, sai tortio. Ba, mendi garrasi da biru, porque Jesús entorno más, gusto para un gobierno. Está miren cursa y una trama de macho y diga. Bai, bai. Toda hartu en un topiñe. Topiñe hartu. Barandilla gaiati. Fart, fart. Vuelta. Listo. Listo es, listo es. Me cago en Dios, gaur batzuk. Mutil cuadrilla bat de guachi xainan. Arrixure, hautsura txarra, txe horrixure. Dutxa ingendu zen marmitxakuaz. Dutxa, marmitxakuaz gotxi bera. Han etorri zen, mutil kuadri, jota, patatak eta atunak eta hemen zer dindilizke. Da, claro, miren kursai ugori ikusi banen. Ahi ba! Venga, korre, koño, bizo, zukalde. Zukaldea ja, urreatu bez, geixa. Urreatu bez, txixetxea, be, ezin pasa, gupaza ez. Urrengo urtita txixetxea juteko, zukaldeti pasai, buelta urti egoten du. Buelta urti. Ez gazela bat regiuten. Jesus, bazpara. Osa, que atxa bat juzin gure zukaldik. Ea ba ondo ulertu dudan horko esketx nazia. Barandillatik botatzen bertan, dena erortzen hasia. Goitita bera marmitakuaz aze dutxa erauntxia. Noizbait kumplitu nahiko nukenik horrelako fantasia. Ta lapikua behiak zer dauka, beraz hori ondo eutxi. Nola astindu, nola irauli, naiz izuten erakutzi. Nere gatikan beia zein goia, dena gustora igurtzi. Razi hori kanaundina ere nerezat beti da gutxi. Aikona mona gazteago aipasatuz erreleboa. Zuen herriko marmitakoak gaindidezake aroa. Nola gozatu daiteke nola jatun guztien ahoa. Maitasunak inegiten dena beti da goxoagoa. Urrego urtein ezagendu, ez, ongun zerixo hartu biru. Bai, bai, bai. Fuera bromas. Osea, hola nezileik, porque... Osea, ez erreza, bez, gatxe bez, ez da... Eta erabaki endun, responsabilidade handiko biarratxe. Atun erreten, ojaelin.
atrebio izin lagaten, eh? Vale. Ba, bueno, aneuan, Jose Txikixe, gure dudak eta danak argitzeko. Bona. Ia zela urtete bat. Fue tranquil, eh? Fue tranquil, zeu, errezebeza, errezebeza, tranquil. Ba, biskat, biskat. Zeixan nengo. Listo. Zeixan. Hoi zer duzua? Apuntateko, errezeti apuntateko. Ze errezeta? Atun errina errezeti. Oni atun errik ez dagoen errezeteik, txotxo, atun errik ez dagoen errezeteik. Kita, kita, guk esperientzia eskaza pasarouz, nina xeo, dana ondo apuntat eukitxi. Hala, bale ba, zeu ikusi. Bale, ia. Bale, lehenko, ikatza, egur ikatza erregure. Ba, zema kilo. Zema kilo? Bai. Zeipe, zeipe, Listo. Eburrikatza listo eranen. Ah. Ah. Se ma denpora berda hu. Horre eburrikatza listo teko. Se ma denpora berda, eh? Estaipe. Aojo horibe. Aojo horibe. Bueno. Vale. Eburrikatza zuritzen ikustezunen. Bai. Artu negotza gainea. Bai. Eta alturi zan ju. Bai. Vale. Lehenengo goxan? Bai, lehenengo goiko partin ebini. Vale, goxan, lehenengo, lehenengo, goxan. Zema denbora goxan? Zema denbora goxan? Ba, ez daipe, Vale, Vale. Vale. Eta importantiena, hartu ne listo garen, bueno, zuk atzamarrak enartua, zurra iolan, behatu, holan, da, hortz ikusiko zu, listo gara, ero, soltaten gara, atune listora. Listo gara, hartzute, kampua. Da ez galditu zema egora. Aojo. Aojo. Vale. Azurra, hartu, aojo. Eta indiargitxia birbara hau. Zuak, bai. Zuak, o indiargitxia, indiargitxia birbara, ojala, baja bera. Baja. Abeian zema, aojo. Aojo. Kasino ya. Listo? Vale. Aojo. Konforme. Segon kontor. Arto. Hala. Bai. Hala, ni hamen erdiko na, eh? Aojo. Aojo. Bueno. Ezkerak algune Joseba Karririokoan, horrek sardina gerreten, eta berak ez ezkun. Hori listo kasue. Hori gore da kasue. Hori baja bera hua. Ezkerra berai. Eta bueno. Ba, zigina zira nondo. Da. Bueno, lehenengo, epatxo egin du mendrizkakit. Karo, hango guazen gute, pasaren zama eta, mendrizka bat, akau, ba. Beste pasare zan, mendrizka bat, bai, guke mendrizka bina idago eta, bai, taken, total. Ota bost mendrizka pendienten eukazen ja. Ota bost mendrizka. Eta karo, mendrizkak, nuntaz mendrizkak. Eta hamen da, Jose Txiki. Baina, txotxo, baina, zuen, nundik urte zuela. Baina, ota bost mendrizka, atun bako txan mendrizka bakarra, karela. Nundik ata jordu ota boston ba. Ia, txotxo, ia, orxera. Vale. Jun gero plaza gainintzen topaten, arei mendrizkak enkarrera benai, ba, parkezkatzen, ba, eski ez da, eta bestite. Bueno, paso, hori pasazan. Gero, soixoneko arek, atzaparra zagarrati. Baitzen bero goten da. Nik zina garrata. Ta, amen da, Jose Txikixe. Hau atzaparra. Zer lan goa? Hau, ezke berurata. Baina, berurana gola nagarra. Listo, huelti gola, listo. Venga, segi. Ze atzapar dauk garek. Dire zapati izueli, baina azalgo horra gara uka etxo. Nik atzapar punta ustik, erre ditu zen. Antxe, ezin agarrata. Oiz. Oja elkari geukala, amen dauzta de Jose. Zu, baina, ze, erre dira zune ganak, eta gore gore zin eguata. Baina, ze gobernora, amen, baina, txotxo, ze. Hau, xera, paraderu, gore katu guzti, ne guaino zikua, baraz. Ene, fuera, mendike, fuera, eh. Dai, hau desastri, arreglaten duten. Hau, xera, paraderu. Total, eukitutxu zen, botagatxuen, amendik, eukitutxu zen atzapar puntak azte bixin erreta. Azte bixin txandala zibilitintxan, ezin ebalako praketako botoi lotu. Osa, total, handipe, ezazkun, ojailin, gexia ezgatxuen. Okurri huez, urreatu ez etxeko, ojailean.
burua erreta berez axolan. Beste askok izaten duten ez nahiko lan. Aojo kalkulatuz alan edo olan. Hori ez da ikasten sukalde eskola. Parrilleroarena nolako kuadrilla. Ta hogeita bost mendreska aze iskan bila. Bata bestiarekin ze ilara pila. Formula unon ez da olako parrilla. Ta horren argazkia kuadro baten pare. Horrelako trontzoak azen nobedade. Aurtengoan pena bat badaukat alare. Joan behar naizela bat ere jangabe. Da, urrengo urtin batzea, ian una punta beginean gu. Ja, gauza asko ia proba eta gauazen da, inun ez dozkun laten gexo, baina ba, ualeko bat, arritokixe, aur, arritokixe, zagen duen, buah, listo. Hemen ez da gau, ez arduraik, ez da gau, jentiaz, bez gai belibir, da, biarra askora, klaro, biarra askora, kubiertu eta horite besti, baina, bueno, entendiukoa. Da, bueno, hagu inan, Aitor da bisok, arritokide, ez asko moro. Daneuan, Montserrat txikixe, geuri esplikateko, zelan emigen duen. Bueno. Montserrat, Jesus, ze, txikixe, hola. Bueno, ia, ipini hau. A ber, hau, hau holan. Ia, une sokak. Noan une, deskarga, ero... Zerri beber arte, jate gatzu, eh? Zerri burun. Bueno, behatu, abengu errez zara. Vale. Errez zara, behatu. Bai. Lehenengo enberi lechuga garbitzu. Vale. Guztu zorro lechuga guzti. Bai, bai. Hortxe lechuga garbitzu. Bala, tunturrero, guan. Lechuga. Sí. Lechuga garbitzu. Hori errez zara, errez zara. Bai, lechuga garbitzu. Eroko emizu, eh? Hemen baineran, bai. Ur garbi xepini, vale. Eta hemen ure jaboiaz. Ure jaboiaz. Hemen vale. Jabona eta horrak laga. Vale. Esta, vale. Beste, beste. Eta lavabajiaza? Lavabajiaza? Bai, da. Ez da lavabajiazik, matxe. Ez da lavabajiazik? Ez, azoi baten mauan, baina ketnu izan, borge ez. Eskuz, harinaua eta hobeto, zare fuera lavabajiaza. Benetan? Eta ze, bai. Zen berdu, ba, irureun launen kubiertuk eta platerak eta horre dana, ze eskuz garbitzu berdu dana? Irure lehen gokuk. Ze, irureun hogexa. Gexa? Ba, bai, bakumi. Ise txea junetxan. Bueno. Bauxe, vale. Gero, buk hamen jaboi preparatzen duenin, ikustu bazue ja koipira aukela ba, utzitzu eta barriro bete. Vale, vale. Ta, bai, gu gota etza horrei jaboi hautze, erropa garbitzeko. Bai, horre bitzkitxia etxen da, bera. Ah, bale, horre bitzkitxia etxen da. Vale. Ta gero, bizto lau gota bizka, ba, koipik entzeko. Vale. Konforme? Bai, zeu preparako zu lehenko. Zeu preparako lehenko. Bai, bota ezue, jaboi hautze, bota ezue, mistola, eta urtsurru irai, eta listo. Beste misteixoik. Vale, beteten danen txurru itxit, eta listo, basta? Jasta, Vale, darto, Montserrat. Hala, asko. Bueno, bai. Una regla. Bai, bueno, bax. Baneuan, baineri beteten, bestian geukan, lechugakin hasi ginean, tita, Aitor da bisok, lechugak eta tomatik listo geukanin, erun gendu zen enzalada tokireta, hange bizengu, geure, aia zan, lehengoko karro, akorda esa, bai. Lehengo karru, utzitzu karro, kubiertu kara, platera korra, nik el jabona, nik aklara, nik el jabona, ondo, primera. Hame la regla tengaz. Bai, bueno, hausia lagosi, geure biarra. Hausia, tranquilamente, bai. Lapikuk la eta iate zine, handik, eskatzen tipe, dare pe biarra, bat. Biarra, baina bueno. Bai, biarra, asko, baina bueno, baina guztua guazen. Guztua, antxera, bai. Ba, alako baten, ba, urezik injute, jaboi urezik injuzen da. Hau txutxu. Hau txutxu, megen dute, barrexe bine. Bai.
Zelan zan, Aitor, mistola... Bai, ez, jaboi hautze. Jaboi hautze. Jaboi hautze. Itzik ez da, bitzik etxe bai, da belako. Bai, mistola koipikentzeko. Koipikentzeko, bai, bai, ez, mistola, mistola bota. Mistola bota. Bai, eta gero jaboi hautze. Da gero jaboi hautze, bitzik ez etxeko. Bai. Bale, ba, boxe gau. Total, poto batez, bibez, iru mistol poto, horrek familiar, esaten da, ofer... Ahorra. Alagoxin bota duzen, ara. Baineran direz. Eta claro, bitzik ez etzeko, ba jaboi hautze labadoreako ba beste poto erdi. Bota. Iraigen dun txurru bat ope. Nagun. Ale bire ginean, han bentanan, bentani baraba. Antxe, jarri ginean bixok. Ba, lupea jete guzti zalu bat eri, epa, edarra aki, aki da hor. Para de guazidan, Alako bat, Han, Alago xe, bitz mendixe, eguan. Bueno, bitz mendixe gitxe izatire. Xaten diba, jasetan horrek kainoik, bitze botaten da benak, fua, sako, da ume guztikan, saltoka deltxe, zen. Itxi, txurru itxi, txurru itxi. Olago xe, motiban, txurru itxi. Zeinek topa, han txurru. Hale, zeban topa, den txurru. Zeinek alako baten kriston bitze, fua, atentik urtetan bitzake. Fua, plaza gainetik zir, fua, ojaela, jose txikixe, buah, bitzetan. Bentanatik handi, kaskadi moduz. Kaskadi, buah, bitzean, buah. Hau, erdin arte bitzez beteta. Dana, jente guzti bitzetan, oi, nuna. O, numik, erto pasabete, Bueno. Eta, bueno, eta ez anumik, Ez, beste ez anumik, Da eskerrak, bate matei, okurriuakon, jabe generala euran pasu amene. Beste lan, ez eban paratek. Kofraik gutxitxiz. Ez eban paratek. Osa, dana bitze, osa, dana bitze. Ba, geixa, harritokide, ja, ergatxuet, bita. Dena parra herri osoan, hori kendezagun benda. Arritokixen iunpe hortan, zenbat langile eten da. Gure munduan egia esan, hau askotan gertatzen da. Brio gehiena sortzen duena, ezkutuan egoten da. Baina horrela egiten dira herri hontako ametsak. Badira beti angulo batzuk, itxuak edota beltzak. Eta atzean dauden guztiak, lan egiten guztientzat. Beraz txaloa jo behar genuke, ezkutuko lanaren za. Bueno, baia zan urrengoko urti, eta bagu plaza gainen ez gatxuen nahi inok ikusi. Ja bihar guztik aproba gendu zen, eta inok ez baina iguaz nahi biharrik. Eta zuek, zuek, june, mire karrile izan ia berda ben inor. Zenti biharrea isuna, esate ban, noiz tokatea guaitorrei den ere ahi? Eurak ez abundateko anturlun. Imagina, ze panora matagu biharra nahi hain. Da, biharra nahi hain. Karo, guk zozetan parte nahi hartu, amengo xe plaza gaineko parte nahi izan. Eta, ze, idea bat eukiban batek, zaskun, behatu, zue bisok, edertotxu konponduko zaze, goxitan, bodega juten mazaze, atuna garbitxute, antxe laguntzea. Karrilde kuadrilleaz, antxe, antxe ongo zaze dertu, eta, ho, behatu, ba dertu, ba karrilleaz batu ginean. Karril? Bai, zuek, a ber, zuek etorri bisar sortzietako nahi. Sortzietako, txokako kotxiaz, torri bisar. Vale, txokako kotxiaz. Vale, edertu.
Vale, sortziretan, txokuko kotxia, Aitor da Bixok, bodegan, antxe, Bixok. Angeua zen, prest, listo. Bueno, a ver, hau tini hau, sartu kotxin, da gero, etorri barrure, hor barrune beste tina, pe, barakaude, eta hori, da gero, kakalekure, botatea. Ah, vale, vale, derto. Vale. Bueno, tini. Zerreuan antina. Bat una muru, bat una tripak, odola asako, odola asko, asko. Da, bueno, agarra entzan tineai. Barik egiz izan da, Aitor, arpegi raruk ikusten etxazan. Aitor bizkat ikusten, no? Ba, bizkat kolore raruk, eta pentsanean aurreko gabeko parrandien, no? Bueno, antzartu ginean, bodega barure. Bodega barure. Hostia, ze usaini guanan. Baina usaini, baina bodegi juni juna ikustezan. Lau gizon handi ikuste gendu zenan. Terrorreko pelikuli bote bada. Kriston usainadik, pezerri moru, barru lartea, mentzirena. Odola eta... Odola usaini. Tripak eta, da nintzire. Paet guztik, odolez bete eta bata mangeriaz. Odola kentzen paetetatik, bestia, atunak altzaten. Fua, Josu Zabala, de repentin ikusten dou, zintzela hartute matra joa menipini, zintzela atuna ikoko din. Fua, ba, jotatuna muru, ba, aigan txipristina, fua. Ezin jozu imagina, eh? Osea... Nik arpexentzioz, esumaten eban buztixentzatzen Aitor. Zer da gata arpexan? Nik hori guzien eban? Blaust. Antxe bertan. Baina blaust, blaust. Aitor Mariata, nik ez egizien zerre, ni ogolez bete-beteen jekarri legeta. Benga, agarra Aitor sartu txokuko kotxin, aurreko tinen gainenan, kakaz bete eta tripata guzti. Buruk eta darak ambulato xure. Karril, Zabala eta neu, da bero jatzin. Aiaten ambulato xure, ahi ba, koño, medikuk iratzen dabe ati. Eta no, Aitorrek agarraten dabe Aitor, sartzen dabe ambulantzian, da daleko, galdaganoa. Dago, eoteko antxe dago, atu nahi eburu kentzen ege guazen da, amen da, iru hartzain hori, patrulla, jota, atxilotute, bakotxe patrulla baten zartute, basea, basea, da, baina ze, baina atu nahi eburu kentzen ege guazen, nintzen, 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 bate matilero engendu nire baretzaren, eskiztainik. Nik aldagoen ez natu nintzen, lantzen, zei, lau bos mediko gueltan, ea, nuntagazu erida, nuntagazu erida, gabrago ez beteta, nuntagazu erida, nuntagazu erida, Ibala, ze herida, ze herida, ze herida. Eta ikusi beri, neuke laixe, ezen, txo, hauze, neue, atxilotu de basea. Basea. Lauro, tantxe, basea. Lauro, basea. Eta ezin, baina ezin ulertu erain, atuna iburukentzen eguazen ela. Beste, isebez. Bueno, manifak. Manifestazio nintzen. Ise jasa suspendio. Ise jasa suspendio. Ose, ez kriston desastre. Iru egu neon ginean basea, iru egu, tantxe. Ezin ulertu erain. Ezin ulertu erain. Bueno, alako baten, niztei, ze aboga gotorri zen, bate mateke iban ez dainik, jo maia torri bazan be. Eta listo, urte gendun alako baten. Total, hanbez. Karrilek ez askune, zuek, datorren notzen. Ordu, pentsaro, abentsa gozaz egual, antolatzen jikero, pentsaro, idea bat eukiro. Lena, etxezan, gabeko zaintzia, gero ez, honek ez, Ricardo Zamora eta zaintzen hau. Josu bat arrizeruk eta... Arek etxeden. Ba, pentsatu, ba, hortxeta apuntakoa, ezke, zuzen nahi duen. Bai, pero... Igual, pentsatu, ba, hoxe, hoxe, apunta MSDZ, ba, gabeko zaintzi. Esto pentsaten izen liak oro, egin. Ez, baizea, lotaguz, gubakarren lopu. Formal, ez gamo, miu, ez to, hoxe. Miu, ez gamo. Bale? Bueno, ia, hoxe apuntan, bale? Baina ze izan da hau, eske, ze apokalipsia, ze usai, ze peste, ze odolta, ze muina, ze buru, ze este, kasik nahiago nuen ez jakin hainbeste. Ba, ezkerrik asko da noi, etortearen. Hau zesean da, gure omenaldi xumi, imak pentsaten dugu ondo pasazuela, bueno, igarten da, nahamezte barren jo, alkarreaz, aspaldixan ez gai ondanok alkarreaz da,
Eta hoxe bebai bigendun, ez da, fiskat alkarreaz, barra batzuk etxi plaza gainin iztoixakin, ez? Eta amatxo baino lehen, nahi duguna esan da, guk hamen izen batzuk aipatu nuz, baina claro, aldiz izan beste, hainbeste. Zer, hamen, abeza zen danok, ibilizaze, eta hamen ez da zen beste asko. Eta nahi dugu gure zaio hau, ba, zegoi da noi, ba, eskaini, eta rekonozimendu bat eizuen biarratxik. Berroi urtein joguelako, plaza gainaz, ia beste berroi etzen duen. Así que datorren urteako prez da, no? Hemen egongoa plaza gainin den. Lendabiziko txalo bat merezi duten neurrian. Haien ezen bat histori plaza ontako horrian. Falta direnak gogoan, gure arazo larrian. Hementxe asetzen gara, askatasun egarrian. Gure ametsak gogoan, auzo lana oinarrian. Horrelako jatetxerik ez dago Euskal Herrian. Horrelako jatetxerik ez dago Euskal Herrian. Lehen ez onda emoru nota mani urte, onaxe torte, baia, baia, gano isuzko urtik enduko. Eta ezkerrik asko da noi. Emozionata gatxo, irudio. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aire.